Eta bueno, Pichichi, que es una cuestión de números, y ahí no hay duda. Iker Golfo, también tengo más goles penales. ¡Levántala! Levanta un poquito. ¡Levanta! Vamos a seguir con el máximo goleador de juveniles, que no sabemos quién puede ser. El máximo goleador del equipo preferente es Andoni Soler. Más regular en la categoría juvenil es Liceaga. El más regular en la categoría preferente ha recaído en Julen Larrarte. La categoría cadete ha recaído en Ander Oigo. Venga, ese trofeo arriba, Goite. En la categoría juvenil el jugador ha sido Mikel Miranda. Jon Teieser. Bueno, hemen daukagu Iñaki Susperregi, izan du da erregional mailako bigarren entrenatzailea eta Joseba Rotetaren eskuineko eskua denbora guztian. A ber, pixkat egin zazu denboraldiaren balorazio horrela labur-labur. Denbora balorazioa, kaxoak xamar eta azken egian salbatu bera eta hori da garrantzitsu. Bai, eta pozik orduan bukaerarekin. Bai, bukaera beti pozik. Galtzen bat genuen hor okerro izango zen, baina azkenean ondo zazan. Ondo zen. Hori, hauain Josebak utziko du Urnieta kirol elkartea, Urnietako taldea, eta zu jarraituko duzu orduan, ez? Uste baiet. Bai. Uste man naute baiet. Eta infantil taldearekin eta gustora. Bai, bigarren entrenatzaile infantilekin. Bai, eta gustora. Eta Urnietan gustora sentitzen zea orduan? Bai, hemen familia bezala izaten da, eta beti laguna izaten dugu, eta oso gustora nago. Jara ama, 6 ostazti urte eta oso gustora nago. Oso gustora, oso ondo. Eta pentsatzen dut, gure oso korokorrean ere, bai, gustora zurekin, ez? Zure lanarekin. Uste baiet, uste lan eta zure jarrerarekin, bai. Oso ondo. Bueno, hemen daukagu Julen Larrarte, taldeko kapitaina azken partiduetan. Julen, nola izan da bukaera, denboraldiaren bukaera? Luzia, oso luzia. Eskerrak mejoratu dugu, kapitain aldaketakin eskerrak egikoa goruzkon da, bestela epinan emeroko dela potpozik, maila egosita. Bai, eta inoiz ikusi du taldea maila galduta?
Bai, ikusi bai. Bai. Eta azken partida nola... Azken partida oso lukia. Bai. Jokostasun honak ospatu ginen da, ondo. Eta bueno, eta oain jarraitzeko asmoa taldean? Bai. Hemen zuzendaritzako jende aukiatu arte segiko. Bertan jarraituko dut, Zebat urte damezkik erregionalean? Erregionalean, oaintxe kalkulatzen dut eta 10 denbora. 10 denbora aldila, bai. Eta mi luzera Urnietako herria gaizki uzera gehiago joteko asmoi bai. Ez digu eusten gehiago, así que ez gehiago. Bueno, zorionak, taldea lehenengo maila mantestetik.